Gogoratu nahi dizuet, Ricardo Arregi kazetaritza sarien webgunea jada martxan dela. Eta 30 urte hauetako dokumentazio guztia eskuragarri duzuela. irubikoitza.ricardoarregikazetaritzasaria.eus elbidean. Gaurko eguneko informazioa ere aurki izango duzue bertan, baina informazio hori aurrena osatu egin behar dugu. Eta hurrengo mugarria ematera Bizkaitik etorri zaigu. Kazetaria eta euskaltzain urgazlea. 20 urte eman zituen Bizkaia irratian kazetari. 7 urtez zuzendari lanetan. Eta gaur egun Bilboko Elizbarrutiko komunikazio saileko zuzendari gisa dihardu. Hurbiltasuna izan da urtetan Bizkaia irratiaren ezaugarri, lurraldeari eta bertako ñabardurei estu lotutakoa besteak beste Dorleta Alberdiren lan bikainari esker. Hurbildu guregana mesedez, Dorleta Alberdi. Eta mugarria unon ipini, Bizkaia eta Gipuzkoaren arteko mugan izan ere ibartarrek ekintzaile izatearen fama daukate, eta euskarazko komunikazioari dagokionez famari ondo irabazia dute. 88an ibartarrak komunikazio post-zerrenda sortu zuten, interneten euskarazko edukiak behar zirela ohartuta, gauz izan dira punta-puntako teknologia eta aurrera bideak jartzeko euskararen zerbitzura, euskarazko komunikazioa aro virtualera egokitu eta bide berriak zabaltzeagatik mugarri hau, orain bai, eibar.org plataforma digitalarentzat da, oroigarria jasotzeko Luistxo Fernandez datorkigu. Eta eibar.org plataforma digital horretan irakurri daiteken leloa da Eibarko Peoria San Blasa baino hobia. Adibidez, eta helburu asko, ez? Bete nahi dituenak, Eibarren internet eta teknologia berrien erabilera sustatzeko ahalegin egin, interneten eta euskarri teknologi berrietan Eibarren irudia eta informazioa zabaltzea. Luistxo Fernandez. Ohore ikaragarria da, elkarte txiki baten izenean sari hau jasotzea. Batez ere, hemen izendatutako beste mugarriak, elkarte bat baino gehiago erakundeak diralako euskarazko kulturan eta komunikazioan. Mugarri horietako asko gu bezala, behetik gora hasitako proiektua dira, kaletik, herritik, herritarrek sortutakoak, baina haiek gora iritsi dian bezala gu xumeago gehatu gara, eta elkarte antolatu baino, elkarte desantolatu bat gara, orain ere sortu eta 20 urtera, arañeon goizekoak ere ez gara. Hala ere, uste dut baduela balio bat gure zioak, gure izateko arrazoiak. Eta da, gaur egunean, pentsatzen dugu internet ikusten dugula iruditzen zait, halako erraldoi batzuek kontrolatzen duten iritzi jario kontrolatuaren esparru bat bezala, eta nik gezurtatu nahi dut hori, nik uste dut benetan herritarren, jente arruntaren ahotsa ere izan daitekela, eta horretarako teknologia apur bat euki eta gauzak esan eta egiteko gogoa besterik ez dela falta, ezta. Gaur egungo terminologia aipatu duena Martxelo Otamendik, irakur gogo hitza asmatu du, okurritu zait, akaso idazpetralak izan nahi dugula batzuek interneten, eta batzuk izan garen bezala, edozeinen esku dagoela aukera hori. Eskerrik asko. Gaur sorkuntza martxan dabil, idazpetralak eta irakur gogo eta euskararen aldeko kanpaina berrietarako lelo politiak sortzen ari dira, Luistxo Fernandezek esan dagoa izan da.